Egunon, gaur ikusiko dugu zelan gehitu egiten dira bektoreak haien artean. Az gaitezen. Baldin baditugu bi bektore horiek bezala, eta koordenatu batzuetan jarrita, lehenengo bektorearen kasuan zeta izena erabiliko dugu izendatzeko, eta bigarre bektorearen kasuan hori bikoitza. Zeta bektorearen koordenatuak izango dira A, B, A izango da i ardatzaren balioa eta B i ardatzarena. Eta ubi bikoitzaren bektorearen balioak edo izango dira koordenatuak izango dira C eta D. Bueno, Z-aren koordenatuak beraz edo zehaztuta dago bi balio egin gaitik, bi koordenata horien gaitik. Eta ubi bikoitza bektorearen koordenatuak zeta izango dira. Bueno, horrein zer egin behar dugu. Zeta bektorea gehitu nahi badugu V bektorearekin, nola jakingo dugu zein izango da? Bueno, erabili aldugu paralelogramoaren metodoa. Hau da, V bikoitza bektorearen edo tamainu berekoa eta horren paraleloa jarriko dugu zeta bektorearen elmuga edo bektorearen puntan. Luzera eta norabide berekoan. Eta gauza berengo dugu Z bektorearekin V bikoitzaren punta muturrean jarrita. Bueno, bektore urdin bi horiek elkartu egiten diren puntua izango da bektore resultantearen puntaren kokalekoa. Eta jatorri izango da hasierako Z eta V bikoitza bektoren jatorri bera. Bueno, zeintzuk izango dira bektore horren koordenatuak. Bueno, barduan, kontutan hartuz eta bektorearen koordenatua direla eta B, eta V bikoitzaren koordenatuak direla C eta D. Bueno, bakasun honetan erresultantearen koordenatuak bat lortzeko egin behar duguna izango da. Bai bektore bai baten zen bestearen isaren balioak batu egin beharko ditugu eta iaren balioak batu egingo ditugu haien artean. Vale. Hori izango da erresultantea zeta gehiu bikoitza bektore berriaren erresultantearen koordenatuak. Hoize da. Beno. Nik uste dut neko argia dela, ezta? Engo du hor daukagu horbean, eta adibide batekin ikusiko dugu. Adibide simple bat engo erabiliko dugu hori ikusteko. Adibidez badako bi bektore, baten koordenatuak izango dira 6, 0, eta bestaren koordenatuak izango dira 0, 5. Vale. Parduan, haiek batu egiten baditu paralelogramoaren teknikarekin, hau da, baten muturrean jartzen dugu beste bektorearen paraleloa eta bigarrenaren muturrean jartzen dugu lehenengoaren paraleloa eta resultantea izango da aplikazio puntu biak jade sartz irtetzen den lekutik bi bektore berrien puntak elkartu egiten diren tokira arte. Eta bere zein izango dan bere koordenatua. Ba, bueno, ba, 6 karratu gehi 5 karratu hori izango da erresultantea karratu. Zeren konturatzen bazarete lortu duguna izen da triangelo ekilatera bat. Eta, badakizue, kateto karratu, ekateto karratu, hipotenusa karratu dala. Hori aplikatuz, ataraldugu erresultantaren karratua dela 61, kasu honetan, eta beraz, gutxi gora bera, gehi edo minus 61-en erroa izango dela. Erroa izango da beraz, gehi plus 7,8. Hori izango da erresultantaren balioa Pitagoras aplikatuta. Ikus dezagun beraz. Aber benetan horrela dan.
Gordinko dugu balioa, horrez duzu ikusten ondo, baina erre da 7,8 bat. Bueno, lehen esan bezala, lanengo dugu, koordenatuak batu. Ben, zeta gehi u bikoitza izango da. 6, 0, gehi 0, bost. Batuko dugu isaren balioak. 6 gehi 0, horpeberean egin dugun bezala, klaro. 6 gehi 0 eta iaren balioak 0 gehi bost. Horrek ematen digu, 6, bost. Eta hori da, hain zuzen be, ba, vektorearen muturraren kokapena. Justu, beraz, bete eginda guk lehenago jarri dugun baldintza. Vale, ikusi behar dugu, ea, 6 bost posizio horren resultadoa dan lehen aurkitu dugun 7,8 bat. Esalakoa. Bueno, zein dan bere balioa, vektorearen luzera edo modulua. Bueno, hori da, erro zei karratu gehi bost karratu. Beraz, erro 60 bat. Eta justu hori da, 7,8 bat. Hain zuzen be. Justu, hasiera, lortu dugun balio bera. Espero dut, honekin ja argi ukitzea zelan batu egiten diren bektoreak.